Gizon gaztiak ezkontzeko behar ditu lau gauza. Gizon gaztiak ezkontzeko behar ditu lau gauza. Eta bizitzia ez lotxa. Horietari hiru baditu, laugarena dut falta. Horietari hiru baditu, laugarena dut falta. Bai iduria badut eta alegera bihotza. Baina nordainez bizitzia ez lotxa. Aldiz baditu hirutatxa, batere aski bainuke. Aldiz baditu hirutatxa, batere